Euskal Herri euskalduna eraikitzeko beharrezko tresna delako. Euskararen aldeko ekimenak eta hizkuntza eskubideen aldeko politikak sustatzen dauzalako. Euskara bizi ahal izateko aukera zabaltzen dauzalako. Da ni horregatik naz bazkide. Jarraitu nahi dugulako euskaraz antzerkia egiten, zinea egiten, telebista egiten, eta publiko eta sortzaile moduan nahi dugulako gure ama hizkuntzan barre egin, negar egin, eta ondo pasau. Alderdi, elkarte eta instituzioetan eragiten duelako. Horregatik, ni ere bazkide egingo naiz. Euskal Herria euskaratik eta euskaraz eraiki behar dugulako. Euskal Herria euskaratik eta euskaraz ere eraiki behar dugulako. Egin zaite Euskal Herrian euskarazeko bazkide.